Noski. Zuk badakizu bakoitzaren bizitzetatik, jende asko pasatzen da. Egia da. Batzuk datoz, eta beste batzuk du ez. Nortzuk geratzen die? Geratu? Arrasto hau zen duten horiek, ez da? Ba, maite zuzenak, esate baterako. Bai. Zabat urteako zuzuk, adibidez. Nik adibidez 32. 32 urteako zuz, pentsa. Bai. Bakizu nonongo zara 32 urte barru? 32 barru? Bai. 74rekin. Bakizu nonongo zara? Non. Ame! Zata zara gure antiaziko! Bizozien! Ahi brutatiko! Amaia eta Laia! Kustatu! Baina zu ere! Betiko! Da, egon edo ez, baina betiko. Egon, zarantzari gabe. Aiurteneko hasi moduz. Edarta, ondo. Miluzen non erungo zuiezuek. Diazien, bai. Betiko. Gustatu zait gainera, aurreko... Zeigarren zaioa eurerek, Aurrekoan jokatutako finalari omenaldia eginez, kas, laranja eta limoi. Hala etorri gara. Hori da ikasi dutela. Bai, ez da. Eta lezio ikasita datozela. Zeigarren zaioa, aiur. Hau badu ja serio jartzen, Veteranoen leku hartuta, 1.500 euro, eneko, ondo? Bai. Nik leku horri kariño apur bat hartu nutzen ja. Tartean egoteari ez da. Bai. Orain hemen, eredu emoten, egon beharko zari, Ondo, zer egingo da. Ba, egingo are. Aiur gogoratuko, ze ikasten zabiz? Energia berriztagarriak. Aurretik zer ikasita? Automozioa eta elektromekanika. Eta esan dugu, apurtxuetik erkuntzara eta bideratu nahi zule, etorkizunean. Bai, izen leike, hortik urten leike esparea gauza. Zer da interesgarriz de? Zuretzat. Dinot, eskuartien dako ziren gauze danatatik? Hainbeste gauza. Dinot, itxosue dagoelako hor, ura dagoelako hor, guzkize, aizi eta bar. Bai. Inda, elementu guztokoena? Aixie igual. Eta? Bai. Baina ikerketa leku askotatik jun leike, orduan. Zuk ikertu dena eta gero erabaki. Bueno, bai, ikerketa planeta hobe baten helburua izango da, danana. Hombre. Bueno, etekina atara bai gauzeri, bai... Hasi Aramaiotik, eta gero ja planeta guztira. Neko bai, hasiko da Aramaiotik eta planeta guztira irakasle izateko planarekin. Bai. Zelan due kontu, Ondo, masterra itzen eta... Masterra egiten? Guk ematen diziogu Miluzen markagailurako puntuak beran ditu zerrendetarako puntuak. Masterra egiten, teneko, esan dugu, 1.500 eurorekin ja hasi beharko pentsatzen, zertan gastatu eta hau dana. Ba, apur bat igual, bai. Eta? Lehen komentatu, aspaldi esan dako afai hori, nun nina hasiko garela pentsetan, así que... Komentatu duzue, pentsatzen hasi beharko duzuela, baina ez dute pentsatu horrekin. Pizkanaka, Pizkanaka, 6. saioan hori da plana. Konsumo bajuko planteamendua, hemen. Aiurreneko, ongieterri. Edurne eta Metx, Gabon. Gabon. Bigarren ez gurean. Bai. Edo lehenbizikoz berriz jaiota, ezta? Jo, bai, asimilaien hartoko lehenbiziko saioan desempatea. Bai. Ze gorbutzaldi utzi dugu horrek, Amets? Hundigan tentzinoak baina, gaurkoan, samurra faltan dana. Eskerrak biak ere erizaintza ikaslea diren, elkarri pultsu hartzen aritu ziren, zondo, beharko bazte... Norberari? Egin alda, noski? Bai. Ja urduri jartzen zara badakizulako txarra dana. Edurne, neuketa bizkorro bat egin da, orain zenbatean duzun, esaterik bai? 200. Bai, Bai. Ja, eskurik mugitu berri gabe. Ikutu berri. Eta igotzen! Hemendik entzuten dut. Bueno, hori ondo etorriko zaizu, beste, aipatu dugulago, txirrindularitza bai, baina oroar, kirol asko maite dituzula, ezta? Bai. Bi naturan itxen den kirolak asko uste da. Aipatzen da hemen mendian aritzea, eskiatu. Bai. Ondo, Miluzentzako irabazita plana bada igual ekipo berri bat erostea? Ez da kirolik merkeena, eskia diot, Ez, ekipoa baino bidai bat, eskiatzera. Ondo, nora joango zinateke gustora? Patagoniara. Badago lekuan eskiatzeko, Bai. Amets, zu berriz, bueno, ikasi bai, lana ere bai, Bai. Non? Kafetik batenan oinatin. Bizipoza ez da izango da? Bai, hori da. Markel Bizarra hundiarekin, eskuina. Bera joaten da, kafeak ateratzera eta? Bai, noizian behin, bai. Bale, nik uste nuen jarri ziola izena bizipoza eta, bueno, gero zen moldatu. Ze jatorra, Markel, Oso jatorra. Nagusi hona, baita ere? Ze jatorra Markel eta Amets, ze kafetegi hona? Kafe bat hartzeko orduen? Zaiaketan gara, Han berezik izaten da gainera, gozaritako martxa. Bai, danetik. Ondo. Eta gero dantza apur bat. Hori da. Alegia, goizez kafeak zerbizatu eta gau ez ja. Hori da. Oso ondo, Miluzen ere segi dantzan, ondo ari garata. Animo bikote zortean. Asko dakizuzuk? Bueno, komeni. Olako gauze txuri buruz, Bai. Kultura orokorra.
Laia eta Amaia, ze moduz? Kaixo. Ondo. Ondo, azteko gogoz. Bai, urte baina Pentseko gogoz gainetik, seguru? Laia, nondi zatoz? Ni seguratik nator. Eta Amaia? Egazpi. Ondo, eta noiztik lagun zuek? Ba, ezagutu ginen batxillergon, behasainen. Bai, instituton. Biak mugitu behar, ez da, no? Bai, bueno, ni lehenagotik jabe zainen, segure herritik goizago iken dugu mugimendu hoi, baina... Ba, seguratik geizen zarete asko ikasita, ja. Bai, oroa. Laia, zer egiten zu, ze ikasten? Ni oantxe naiz soziologia ikasten, Bilbon. Eta ze moduz du, Ondo, oaingoz oso ondo, bai. Fakultate hona behintzat. Bai? Tautzen dugu, eta? Ondo, irakurtzaletasun eta badaukazu be bai? Bai, zeo denbo hartzen dugunen. Ondo, edazko. Amaia, zer ikasten zu? Psikologia zinez aurten donostin. Ondo, bat banakaku da besti gizartie. Iaz lan duen, Ondo, oso lotuta dago lako. Mundu hori baten alde denak, hemen, Bestak beste, etorkizunean, badaukazu argi? Zer izan? Momentuz zeia esan bai, sexologia aldetik jo nahiko nuen. Ondo? Orduen, Amaiari galdetu. Minutu hon bat edo ordu beto lan Ja, egoten? ilaski garri esan zuen. Ordu bete eta... Amaia, minutu hon bat edo lan ordu be? Tarteko zerbait. Vale. Ordu erdi? Ez. Zer da, hau. Amaia, eta eskaladak eta egiten? Bai, Hasi zara? Gutxi gora, bera, saiatzen ez denbora libren daola egiten. Oso ondo. Zelbururekin, zatozi miluzera? Bueno, nire helburua da Laia konbentzitzea bidai bat iteko, eta Laian helburua da dirua gordetzea. Bale. Laiak nahi du aurreztu, Amaia nahi du, xautu ez. A ber, bidai txopolit batin, Bertsioa. sobrantea gordi. Eta nora joan? Esan hori, lehenengo konbentzitu behar dio, eta gero ja erabakiko genuen. Nahi duzu gure laguntzea? Bai. Laia, animatu. Bale, igual, bai. Jose horrex. Ba, ongi etorri? Eta sorte honon. Egia esan, zuen zorionerako diot, badago aukera gastatzeko eta aurrezteko. Gaur, miluzen jokoan, 32.850 euro. Bidaia egin eta aurreztu eta... Oso ondo, orain, nabardura txiki bat. Kaminazpitik zenbat? Ondarruko ikasle jendea hemen, txalo bero bat. Hau patzuet! Ubitar ikastolako lagunak. Ongi etorri. Amaia, Laia, Amaia, ondo, errimarako... Bertxotan hasi nahi duzu igual? Ez. Zertan? Ikusi makusi. Ikusi makusi zuentzat. Hori da. Ados, Aiur eta Enek hori? Fotokumeak. Fotokumeak. Ondo, eta triboren berbak, edurne eta met. Edurne eta amets, triboaren berbekin, bikain. Ba, txirritatxo eta... Ahots mezuak. Bidalizaleak eta bazarete? Ez. Jasotzea ere zuzen maite beraz, ezta? Ez. Asko izaten dira luzetxoak eta horri buruz. Ez dut ez maiten, EUPS, Gero, ja, audio mezua zer daba? edo podcasta, ezta? Bai, Eta bai. grabatzen hasita. Zesan anizun, igual, editatu da gero editatu. Dena, hemen txaitzak eta oinak, eta guazen. Audio mezu baten, Aurrean. ez dakit nola, Jokatu. 2 minututik pasatzen, Bada. ezin alda. Debekatu. Azkenarekin zer pasa, Zaidan. nahi dizuet, Esplikatu. larun batean entzuten, Hasi. ta igandean. Bukatu. Ondo, bueno, doinua da, Ondo, Aiur neko ikusi egingo dugu. Ia bertxue, yepa! Ai! En puntu, oso ondo! Triboren berbak, Edurne amets, beste horren beste. Taula osatu nahiko genuke, Musika zale bazarie? Bai. Bitu taulie, agertu da. Mirua, taldearen abestietatik hartutako hitzak dira, denpora. Edurne, apaina, dotorea. Morkotxa. Apaina, dotorea. Xingarra. Apaina, dotorea. Pimpirina. Maitalea. Amorantea. Doainik, urririk. Debalde. Gandua, lainotua. Lausoa. Bidezkoa, zuzena. Zilegia. Urdaiazpikoa. Xingarra. Gaztainaren oskol, arantzatxua. Morkotxa. Zarata. Azotxa. Bai, hori xe. Gora irrentzize. Ai! En puntu! Apa, errako!
Bakoitzak bere estiloa, ezta? Ondo, Laia eta Maia, begiak ondo erne ditugula, ezta? Gozetuta? Bai. Pixkat. Hementxe jaki mordo bat, begira. Galleta, kiwia, azenarioa, olioa, tipula, okela, croissanta eta arrautza. Denbora, olioa. 3. Kiwia, 2. croissanta, 7. azenarioa. 3. Galleta, 1. arrautza, 8. okela, 6. tipula, 5. Opa, baia. 4. Ai, oktore! Iupa! Ze ondo! Amaia danak, Danak, eun puntu, hau batzuek! Gutxienez, nahi dugu beste hainbeste, imintziotan ere. Bai? Ega. Aiurreneko zuena da ardura, Lehenbiziko erronda hartu lekua, Edurne eta Amets bestaldean. Eta denbora. Giltza. Lotu. Galdu, Giltza giltza galdu. galdu. Bikain. Bertxotan, Itzegin. eszenarizuan, agertokia, Ikusi. Telebista. Bai, Telebista eta? ikusi. aurkezlea, Telebista minuseko aurkezlea. aurkezlea, Telebista ikusi, telesail bat ikusi. Beraz zer da? aurkezlea, Telebista aurkezlea hitz bero. egiten. Zehazki da? berri emailea, Bai, oso ondo. Zua, Bai. zuhiltzaia, bi zuhiltzaile zua itzaltzen. Zertan ari dira, Zua itzaltzen. eta hori da euren. Euren lanbidea. Ondo hartu lekuen. Ondo. Nire irudipena izan da edo, aiur zua itzatzen ari zen bitartean, enekok busti du aiur. Oposizioak eta ezkerituzke gaindituko horrela, Bueno, ala ere, zuhiltzaietaz maitemindu egon bagara lehen, oran ja zerresanik ez, Ze beharrezkoek izan dien, ze uda pasatu dugun. Venga, danak, hau paizonia, puntu! Zauzak. Bai. Ondo. Bai. Edurne Amets, zuek ere hausart, hartu lekua, Laia eta Maia bestaldean. Eta segi hortan, ze esango dugu ba? Denbora. Maiukin, hiltzea sartu. Bai, hiltzea sartzen, beraz zer da? Arotza. Arotza. Oso ondo. Orraztu, pelukeria, illa plantxatu, peluka, orrazia, Horrazia, oso ondo. boxeoa, entrenatzaile eta boxeo jokalaria. Oso ondo! Honekin, eta honen beste. Domingo arotza, erramun joakin. Zer faltute esatosi, Danak, iruroina puntu! Edo, zer hartuzi, Zer tarta edo? Egin behar dugu. Nik nahi dauzatitxu bet. Zuen, zer? Doping kontrola, miluzen? Bai, doping kontrola. Dopatuta dauz. Ikusiko dugu erronda honetan zer gertatzen den, da gero-gerokoak. Hartu lekua, Laia Maia, veteranoak bestaldean. Miluzina. Kontu ze? Miluzina. Zentzumen guztiak ondo aktibatzeko. Debora. Berriketan, jan, mastikau txikliaz globoain. Bai, oso ondo. Bai. Ostruka. Oso ondo. Eta? Voleibol jokalari, bilagun. Voleibol. Bi voleibol jokalari. Zer da? Jolasten, Zer? batek atera eta bestiak eraman. Zer da hau? Matea. Bi voleibol. Voleibol? Bi voleibol jokalari. Partida, ondo. Ja, dio, pintasun maila honetan, Ez eusara arbitru, esan diate sustantzia dela kikeina. Asko zobi, Bueno, Asko zobi, milustrak. Asko zobi. Iruroina puntu! Danak! Kikeina, Begaina gora. Iepa. Monologorako. Apuntatutak. Bakarrizketarako. Apuntatu ideiak, Bai. apuntatutak. Markagailuak berdinduta, aiurreteneko eroglifiko batzuk. Ikusi zi eroglio? Usteu igual baietz, baina berak ez esan duzku. Galdetu intzau. Zein uste duzu izan dela, danatatik? Hortik dabilen mutil jator bat esan. Hau da, superheroi moduko bat, ezta? da. Zuberen hortasuna agerian uzten. Nik esango nuke dela John Travolta moduko, Grisen, baina hile hori. Vale.
Eneko, ikusi zu olako zeo zer? Ez? Egia esan. Egun osoan alakorik, Eta gero dako oso adierazgarria begira da galdua. Ja. Pa. Tia gara matza horrela. Orduen, bera da, Zientzialari. eroglifikoa da. Eta honelako eroglifikoak sortzen ditu. Bueno, Aiu, Reneko, lehenengoa denpora. Astero aldatzen duzu? Alkondara. Ez. Askera, jaskera. Janskera. Ez. Jaskera, jarrera. Azkera bada erantzuna esati. Zer? Eskuari zer da? Orraskera. Bale? Hor, batzutanan, beste batzutan hemen, hor eta azkena nahi dugu, hor azkena, eta R hori eta N hori ordezkatuta horrazkera. etzen erraza, Ondo. Zain. Bueno, zaila bez, Bale, ados, lasai. Pizka bat, bai? Ai, Reneko oso ondo izu, bigarrena denpora. Zuri dago oraindik. Mingaina. Venga, Gozea, sea. Bale? Zuri dago. Mingaina ez, venga. Sea bai. Ao. Ez? Ao zabaia, ao. Mingaina bai, laburra hau? Venga. Mi gozea, Mi? Misea. Mi? Misea. Misea. Bai, entzun dugu, zatidanak. Venga, bai. Mi? Gozea, gorik ez dugu behar, zea bai, misea izana. Bai. Edo lientzoak Edo barroa lientzue. margotzerakoan, edo alako koloreekin eta etorri garata. Bai. Bikain, eun puntu. Misea zeizara. Misea da, lientzoa, ez da? Bai, izari Alzara, ez. ez dakit. Ez dakit? Zuek zer diozu, Beste zalantza. Amar puntu jokoan. Zuzena. Zuzen dio, ametxe. Zakigun. Eroglifikoek zer? Edurna metx? Asmatzeko gogoz? Bai, a ver. Ai. Ia, lehenengoa, denpera. Noiz, bazkalduko dugu. Janaria. Janaria. Ja bat erantzuna esatik? Nor da? Nor da? Ni idea. Aktore bat? Oso ezaguna? Oso guapu, Ja. Noiz bazkalduko dugu, ja. Ja da. Ez, ja. Ja, Ryan. Ryan Gosling. Ken egin duena Noaren diario eta Bai. Hola, bai. Jack Sparrow letraka eta ja. Lehenengo biak behar ditugu eta Ryan. Ja, Ryan. Ja, Ryan datorrena. Maten dugun. Ia bigarrena denpera. Euri asko egin dugure. Binara, ez. Bilara. Bilara. Nor dago ikue? Bila. Nor dago ikue? Baiden. Bale, bordun leheno pasatize? Baiaran. Baiaran. Bale. Bai, den estatutako presidente hoia, eta lehenengo zatia behar dugu. Bai, laranja. Azken zatiz ez dugu behar, laran, bai, bailaran. Biden eta Trump, baita ere, ez da? Laranja behan zegoelago, jo? Lotura? Ondo, erogli oso fin, Ondo. 50 puntu. Ondo. Laia, Maia, zer? Eroglifikoek asmatzeko gogo, seguru? Saltatzen badugu hobeto. Bai, Punturi gabe? Puntokin algo da, baina, bueno, hori igual asko. Posible da lankideok? Bai, tamale. Baina, jolastu eroglidekin. Bai. Lehenengo denpora. Postrean, jandu. Nor da? Bale, zelan. Eta beku ez da. Lau da, zurru kotoia. Bai? Lo? Melokotoia. Bai? Bai. Mel Gibson, Mel Lo eta kotoia behian. Mel Lo kotoia. Horrela egiten du lo, Mel Gibsonek, Barre egiten zu bitartean. Egongo da Kristorekin jamesetzen. Bai. Ia, bigarrena, denpora. Hain txikia izateko bada. Tipula. Urra. Bai? Zu. Bai? Urzu. Esan du? Urzu. Hain txikia izateko bada? Urrazu. Urra esan du, zube bai esan du. Urrazu. Zurra. Bale, Zu, adierazten digu zeinu horrek, eta zu hori urra da, urratxa bat. Zu urra, osan do. Eta barre egin dute, eta ondo pasa, eta... Eun puntu, gainera! Aiurretaneko,
Aurrera ba, hauxe, lehenbiziko eskua. Bero egiten duenean, Euskal Herrian. Nola deitzen da magma ozean sortzen den arroka mota? Igneoa, metamorfikoa, sedimentarioa edo estalaktita? Metamorfikoa. Sedimentarioa. Igneoa. Ondo. Laia maia bokal bat. Bai. Aiur, eta eneko entzun, adimentxu. Marina Trezen, Korotza, zazpiri brata, Espontza, arek egiten gau, Demasa, Epel, Lodi, Punta motza. Jode! Noren bertxioa egin du? Oskorri, Pantxata Peio, Ruper Ordorika, Antxe Dualde, bai. Buah, abestixa dakit, baina... Nola da? Oskorri edo Pantxata Peio. Bai, Pikote? Pantxata Peio. Oskorri. Oski? Mari Andresan, Gorotza, Zazpilibrata, Bostontza, Bokala E. Bokala E. Eta... Amets parrandi amaitxude. Hau bokala, Bai, ez da? Lanera etorri gara, eh? Lanera! Nacho, olaza, Aurrera, Aiurreneko. Zein euskal libururen azala da argazkikoa? Zorretan, hetero, bisita, arrakasta. Hetero. Usu alberdina. bai. Oso ondo. Ipuin liburua. Bokala? O esan da beneko. Bero egiten duenean Euskal Herrian. Aurrera? Edo, askatu? Aurrera, ba? Aurrera. Entzun? 1, 2, 3, My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. But does she really wanna? Can't stand to see me walk out the door. Benetan? Ze urtetakoa da? Entzun duguna bestia. 2000, 2001, 2002, 2003. Horren beste? Pintxa, Uf. Aurkezten zenuen hau? Irratian, Bai, eta? zango nuke. 2002. 2001. Bai? 2000. Airu. Boa. Ba, bokalik ez, eta azken errondara, zuzenean. Zenbat pertsona agertzen dira Single Ladies abestiaren bideoklipean Beyoncéren alboan. Bere alboan zenbat? 0, 2, 4, 6. All the single ladies. Bai? Guraso. 6. Eskotxo. Bi. Ondo. Horrela, pizka bat, eta... Bai. Eta askatuko. Bokala. Vale. I. Bero egiten duenean Euskal Herrian. Ez da ezer gertatuko jertxea eramateagatik. Gauean, freskatu, eta ondo. Tongo baina? Goratzen hau Londresen gertatuta. All the single ladies... Ez behar, jakin bez. Dordun tabernani. All the single ladies! All the single ladies! Ingeles asmatuan. Detorri bat. Sorry, excuse me. All the single ladies. Zuzentzen? Deitzen txat haulan berbi. Zore! Parkatu nik azte sakingo dago itxe. Ella zizan Londonen bai. Da besti haulan. Jata. Dios, ikasita ja, Ikasita. Ametxe durne guaztenien, Londresera guztenin jabadakit, Noski. Zuen bertxia bezuzek ere, bai. Sasoi batzuk amaitu egiten dira. Ze hiritan dago Merdeka 118 eraikina. Zer dau, Abu Dhabi, Dubai, Kuala Lumpur edo Doha? Abu Dhabi. Dubai. Ba beste rebote bat. Bai? Doha. Bai. Bueno, bokalik ez.
Edurname, etxaurrera entzun. Adi. Egun berria eta egin behar berdina, ezkutatu nahi digute gure bizitza gorraren grina, izan sordina eta mesede sendatu dezagun gure. Zer esan du? Torkiduen mina. Zeitze ezabatu dugu, autobus magikoaren abesti honetatik. Herria. Ikurriña. Ondo. Zaleak hemen. Eta mesede sendatu dezagun gure ikurriña, torkiduen mina. Bokala? A. Epa. Ba aurrera, Edurnamets. Ze urtera arte egon zen Alcatrazeko kartzela jardunean? 1973, 1973, 83 edo 2003. 83. 2003. 73. Ai, 73, San Franciscoan. Bateria akatsik ez lehen eta orain? Al Capone izan, noiz arte hon zan. Edurnamets, entzun! Publikoa ikaratuta. Ze animaliarekin erlazionatzen dugu soinu hau? Marrazoa. Lehoia, marrazoa, kokodriloa, sugea. Marrazoa. Ondarrun badauz? Batzuk bai, ongo diez. Lehorrin. Bueno, dena dela. Bokala, mestez. Lasai, marrazorik ez dago? Lehen ametsarin esan zu, Ja, Sasoi batzuk amaitu egiten dira. Saiak ere edo azken erronda? Azken erronda. Venga, eutxi, Venga, musikari bat ikusiko dugu. Ze musikariri egin diogu zuma? Nor da, Benito Lertxundi, Txomin Artola, Erramu Martikorena edo Xabier Lete? Erramu Martikorena. Baina, oski. Ondo. Eta, bokala? O. Sasoi batzuk amaitu egiten dira. Ere amaitu. Ingu, saiakera, venga. Ez dago ezer, galtzeko. Esan zerbait. Bota? Txitxarru ere amaituta dago, abesteko zarata. Txitxarru, Txitxarrari ere amaitu zaio abesteko garaia. Zeri amaitu zaio? Txitxarrari. Badau. Txitxarrari ere. Bai! Oski ba. Ostia. Ondarrutarrek utxauta txitxarru eta... Txitxarrari, udan entzuten da, ez da? Ikezina falta. Bueno, biko, modin. Laia, Amaia. Animo? Eskerrik asko. Hirugarren eskua. Ez genuke egin beharko. Zenbat... Iruditan artista handi bat. Zenbat intxaurra apurtu ditzake Juan Carlos Díez Sotok Ipurdiarekin minutu batean. 52, 78, 76, 88. Hortxe jardun betean, argazkian. Ba, oso zera postura, ja berez. Bai, zaila bada. Beharrezkoa, bueno. Zer? 58. 88. 76. Gero jateko ere ez da zerarik atseginen adio. Kopako azurregaz, zera zapurtutezu. Bai, antza. Claro. Bai, koksiarekin edo. Bai. Bokala? Aurrera, eta entzun? Zertan ari haiz bakar dantzatzen, agertzen korpus erdia, Xurbilun horrek agitzen badit, agiriko azguzia. Nola du izena, entzun dugun kantu herrikoiak. Axuri beltza. Ona da baina. Ondo. Amaia bakizu dantzan. Bai. Bai. De hecho, ekitaldi badauko Lester da bestia hogaren Bai. gura guztin errepikatzen. Ondo. Xuri beltza oso politxea da dantza hitzeko? Bai. Danok, Nahi asko banan guzenien. Zako irabazi da dantzatu. Vale, bizok. Biak. Venga. Laia eta Amaia bokala? Aurrera. Nork bilakatu zuen komiki Agosti Xaoren bizitza? Asisko Urmenetak, Zaldi Eroak, Dani Fanok edo Garluk? Asisko Urmeneta. Boa. Eta oso ondo dago, Agusti Xao ze, bueno, berraskuratzeko ze ere eder. Bokala? I.
Urrengo errondara, edo? Urrengoa. Kontuz, bai? Bai. Ba, entzun. Zaleziano zehoizek sekuloko arrantzu intzen bokatzukin. Izin ziren urtiek txande gartu zin mezaberrireko jaixetan. Ta aurretik hartute udean eman nahi ba, eta udeko jaixeketare okupaute eta oso zea izin zen. Ederra. Ona. Nongoa da, entzun dugun euskalkia. Azkoitiarra. Askoitia. Oso ondo. No. Udeko jaixek esan dau, bai, ude esaten da, bai, Bai, ezta? edatekurik. Ah, ude. Bokala? Bai. Liepa. Ez genuke egin beharko. Fruta guztiak ukitu eta bat ere zaukeratu. Oso ondo! Komodina, hamarka gailuetara goaz, 350 puntu! Aiurretaneko, Edurne Amets, 350 komodin, 450 komodina, Laiak eta Maiak. Zein da zuzena? Konzentratu? Aiurreneko, zeukin hasiko gara, lehenengo errondan, orbain bat duten pertsonaiak dira. Kill Bill the Bride, Monkey D. Luffy, Pipi Kaltzaluze, Cruella de Vil, Scar, Aemond Targaryen, zelan? Aemond Targaryen. Targaryen parkatu, Edward Scissorhands, Harry Potter, Frankensteinen monstrua, Le Chiffre, Freddy Krueger. Harry Potter. Hasi izenak, Kopetean, sona barmen. Scar. Scar. Izena horti datorkio, noski? Pipi Kaltzaluze. Pekatxoak eta bai, baina... Eta zaldi bat, eta... Aiurreneko? Monkey de Luffy. Begi azpian darama? Frankensteinen monstrua. Honek ez du ba. Freddy Krueger. Armen, aurpegi guztia hor baina ez detea. Edurne Amets? Le Chiffre. James Bonden etxaia. Aiurreneko? Cruella de Vil. Ez du, hor bainik. Edurne eta Amets? Bi erantzun zuzen bi komodin dituzu, Aldia biko modinera bili. Bi komodinak. Bueno, banak... Ah, bueno, bat, nengo bat. Ei. Bat. Komodin bat? Edward, aurpegi oso hauga, honek ere. Zoragarria. Bai, maitagarria tipoa. Eta? Arriskatu edo bigarren komodin? Bate ben. Bai, doktore. Zola, herrienda horretan arpuntu, ara maio oinatira. Edurne Amets, zeuek hasiko zarete bigarren errondan Parke Nazionalak dira. Kilimanjaro, Teide, Urdaibai, Yellowstone, Tibet, Ganges, Iguazu, Masai Mara, Arroyo Handia, Serengeti, Yosemite. Yosemite. California. Laia Maia. Teide. Kanaria huartetan. Yellowstone. Jogi eta... Kilimanjaro. Masai Izenbereko Mara. espaldean, barkatu. Masai Mara. Kenya. Aiurreneko? Iguazu. Hango ur jauziak eta... Arroyo Handia. Ikusgarri izan behar bai. da hau, Azken erantzuna eta komodina dukazu, Komodina. Eskerrik asko, Hortarako eta... Egun da berroita marpuntu Serengetitik barrena Laia Amaiaren zat. Hirugarren errondan berriako podcastak dira. Joko ona, Amarauna, Kinka berriketan ez gatoz Paristik, 25. fotograma, ezer ez da festa, pentsaketan Dunbala, Islandia, flop kultura. Laia, Maia.
Ezer ez da festa. Hizkuntzari buruzkoa. Flok. Kultura. Euskal Herria Irratiko podcasta dago. Joko ona. Hori Gaztea Irratikoa. Laia Maia, podcastara dira, baina berriakoak. Zeintzuk diren jakin nahi dugu. Islandia. Literatur podcasta. Planto egiteko aukera edo segi? Planto. Zorionak. Eta 20 puntu, saritan. Markagailuak onela geratu dira, 350 Aramaion, Aiurrek eta Enekok Edurne Amets 550, Laia Maia 610. Hauxe bantza, Aiurre eta Eneko gure veteranoen azken atxalo bero bat mesedez. 6. saioa, 1.500 euro pilatuta, eta saio bikainak jokatuta. Zer daukagu esateko bikote? Placer bat, bai, oso ondo pasado bela. Egotie, ja penatxue, bai. Bai, eta neurri hartua genion erabat, saioari. Lehiak idazkoa. Nivela erakutzi dabe, eta... Ez zarete makalak izan beraz, gozatu ondo merezitako saria. Bihotzez, Aiurre eta Eneko, eskerrik asko. Veteranoek hartu behar izan dute gaurkoan etxerako bidea. Eta veterano bilakatu berri. Denbora gutxian, Edurne eta Amets. Bai, ez geben espero, eta hementxe sorpresa. Ba, sustorik, Pozik, esto es. Orain jarraian, bai, akaso ez dakigu, pizkanaka, Laia Maia zorionak, aurrera egitea lortu duguta. Hori izan helburua noski. Hori izan. Orain sokatiran aurrera egitea ere, bai, ez da? Bai. Ba, alegindu hortan, puntu gutxienekin, Edurne eta Amets erantzuten lehenak, hartu lekua, eta guazen sokatirara. Denbora, zein egoeratan daude oroimenaren iraupena artelaneko erlojuak? Urtuta. Oso ondo. Zein koloretakoa da hartz polarraren larruazala? Txurie. Ez, larruazala beltza da. Zenbat urrezko olimpiar domina ditu Michael Phelps igerilariak? 5. 23 ditu. Nork gorputzen du itxaso telesailean, itxaso? Naia. Nerea Mazok, zein mendikatetan dago Fitzroy mendia? Teide. Handeetan, nor da Gau Izartxua margolanaren autorea? Van Gogh. Osondo. Zein bi herrialderen arteko gerra izan zen 100 urteko gerra? Paso. Ingalaterra eta Frantzia. Beste ze izenez ezagutzen da orlegi kolorea? Horia. Berdea. Nola deitzen da Irulegiko eskuari buruz egin den soinu fikzioa? Paso. Hala, Ken. Zenbat pauso eman daitezke gehienez eskubaloian, baloia eskuartean duzun bitartean? 3. Zein herritan dago Ignacio Zuloaga kulturgunea? Zumarran. Zumaian. Zein animalia da BoJack Horseman pertsonaia? Zaldia. Horseman, zaldia. Zein herrialderen hiriburua da Manila? Ego Afrika. Filipinak. Zer da untza musika taldea izateaz gain? Animalia. Landarea da. Ze hiritan dago Barbiren Dream House etxea? Ingalaterra. Malibun dago. Nor da Lazunak azkazaletan poesia liburuaren egilea? Paso. Oiana Arana, zer aztertzen du paleontologoak? Fosilak. Aztertzen du fosila, hori da, bai. Edurne zer? Edurne postura hartuta. Behin bat gaizkin da, ja. Aldan bera, bai, Azten daia burua ez erantzuten. Hori da. Bueno, Edurne Amets. Geuse asko onak. Bai, pozik. Finala ez, hori ez da inona. Urrengoan igual. Urrengoen igual, beste aukera bat dagoela hori da gauzena. Veteranoak zaretela, Edurne Amets. Claro. Posik zuek? Oso. Gube bai. Ale, ba. Urrengoen arte. Ondo! Laia Amaia, gaur iritsi, eta Miluzeren konkista izan dago, Ondo? Bai, pozik. Ze honek esan nahi du, hemen zaudetenerako diru pixka bat emango dugula, etxera, ezta? Bueno. Bai. Aurrezteko, bidaian joateko, ez daukagu argi oraindik, Laia? Ez, oraindik ez. Ia ideiak argitzen laguntzen dizun. Gaur Miluzen jokoan, 32.000, 400, eta 50 euro.
lehen gerturatu euren gana ilazki, esan diet, publiko ona, eta eurek, eta aurkezlik. Bai, Ondarru, haupa zuek, Zubizar, herri ikastolako ikasle finak, oso gante jatorra. Maite bindu nahi nik, makinetxu bider Ondarrun. Epa. Etxekuei gurekin. Egiteko momentoa. Benetan? Seguru. Bai, Ondarrun kastana dau. Laia, Maia, maite bindu zari Ondarrun? Ondarrun ez. Justuan ez zaigu tokatu. Gertuan seguru baietz. Bai. Baliteke. Ondo, Amaia, eta gero maite bintzen zara eta gero baso ez mendire, beragaz? Adibidez. Plan polita. Plan polita da. Gero ondo ateratzen ez bada, han utzi eta... Bai, ez, hortin tontorreti bera bota. Ondo, baita ere, begira. Eso logia fuerte dator. Amaia eta Laia, basari hemen dizale, Ni bai, ni desente. Baina izenak eta... Ia, zer gertatzen den. Gaur, mendiko kontuak izango ditugu finalean, etxekuek be adi. GR11 bideak, hau da, Pirineotako hegoaldeko ibilbideak zeharkatzen dituen herriak dira. Denbora. Kadakez, bai edo ez? Kadakez. Bai. Anso? Bai. Berga? Ez. Hondarribia? Ez. Konbarro? Bai. Ereta? Baita. Bonaigua? Bai. Ez. Bai. Zarautz? Ez. Tabaskan? Ez. Otxagabia? Bai. Ez. Izaba? Izaba bai. Egia ez dut egingo dugu. Lau akats, ez da asko. Pirineotako hegoaldeko ibilbideak zeharkatzen ditu. Itxeu, hau bai, eta gero, bi ez. Bai. Ulertu jazu? Bai. Osa, hau bai, eta hau bai, eta Eta guen, zinez. Kadakez eta Otxagabia ez. Otxagabia? Ez que dakit, Sei akats. Ez, no, bai, lehen bezala jarri. Eta bai, zien. Eta askar, eta ez zeintien. Kadakez. Ez. Kadakez. Berrazan. Ez. Bai, ez zeintien. Bai, izan. Bai. Ez akordatzen. Bale, eta bai. Zer kontarribian. Nipa. Bale, igual die. Ereta. Bonaigua. Ez que zikitu zautzen. Konbarro. Anso. Bai. Egia estapen bat daukazue. Bai. Anso. Bai. Eta beste bat, beste bi. Egia estatu nahi izatera? Bost akats. Egin aldaketak? Azkar. Laia eta Maia, aurrezko galdera. Eski alpino estazioa dute bik denbora. Eski alpino. Eski alpino. Ez dakit. Hemen bai. Nabat. Eta... Bergaro. Berga ez. Bai, gazazko jarri dugu. Berga. Sartu? Bai. Zer, Laia Maia? Gaizki. Galduta. Izaba nahiko argi? Nik uste baietz, bai. Erronkaritik, igarotzen baita bidea, bai. Kadakez, baiezko eremuan. Bertan hasi edo amaitzen baita. Zehazki Cap de Creus lurmutur inguruan. Zerra Cap de Creus, Baiezkoan Bonaigua. Bertako mendatetik pasatzen da ibilbidea, bai. Ezezko eremuan Zarautz? Urrun, eratzen da. Bai. Ezezko eremuan Hondarribia? Bai? Kadakez bezalaxe, Hondarribia ere hasiera edo helmuga puntu izan daiteke, baiezkoa behar genuen
baiezkoan izan dugun Anso, gero azken unean aldatua. Eta Baskan eta Otxagabia ere ezinbesteko puntuak, eta ez ezkoan aldiz Berga, Konbarro Galizian baitago, eta Ereta edo Aret. Laia eta Maia 200 euro. Bueno, Laia hau ezin da, aurreztu hau... Bueno. Hau gastatzeko da. Bai. Ikusiko du. Ikusiko. Seguro. Da 1000 eurorekin? Pixka gaztau eta pixka gorda. Ondo. Horretarako, urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza beharko genuke. Eski alpino estazioa dute bik galdetu dugu. Bonaigua erantzunen artean. Zuzena da? Eta haze estazioa Bakeira Beret, baitago bertan. Zer, 1000 euro irabazita zer? Bidai labur batola. Azte buru pasa edo. Bai, adibidez. Laia eta Maia. Eskuratuko ditugu? 1000 euro horiek? Pirineotara joateko adibidez? Zuzena da Berga. Eta bergenuen. Hortxe zegoen bikote. Laia Maia baina penalik bat ere ez. 200 euro irabazi bai ditugu. Lehenbizik egunean, Zer ez da etorriko horrerantzean. Animo! Zerrik asko txekuei, 1000 esker horregotiarren badaki borja dutela plazerra da guretzat. Aurra! Gabon!